kaxeren hori guk egin dugu eskulan bat, eta nahi dezue ikusi, entzuten dute? Bai, a ber, hau da nire eskadora. Ilotzen dut eta jesten dut. Imendozka kateak, eta hori da gure lehenengo eskulana. Gero, atxinera kamioia egiten. Ikusten zue, hemen dauka, lotuta. Ikusten dezue, bai, gozen dut. Ba, hola, askatzen da, eta berriro, sartik. Eta, gero, hemen. Irikitzen du atea pertsona basartzeko. Hoi da, pertsona basartu behar da. Eta gero, ime. Kamioetan gauza esartu behar dira, ez da? Osa, kemen dau karatuzu behar gauzak. Txue. Aurre da deno, ez zuek, hoi egiten ez zuen. Aur!